Liburuak alde batetik Txilardegik hizkuntzatasuna deitzen zuena dakar, hau da, hizkuntza izaeraren modulazioa hainbat esparrutan, batez ere hizkuntzalaritzan, antropologian, psikoanalizian eta biologian, eta beste alde batetik, bigarren zatian, euskararen problematika berezia aztertzen da, eta batez ere gainbehera, zer egin daiteken gainbehera hori eragozteko Txilardegiren ustez, eta bere proposamenak funtsean dira proposamen etiko bat, hau da, normalean elebidunak garen euskaldunok elebakar bilakatzea kalean, eta beste alde batetik proiektu politikoa euskararen aldeko tresnak doituko dituen euskal estatuaren sortzea.